Erabakik politiko bat izan dela, azkenean gorenak olako desafioak ere egiten dio Europatik etorri takoarik. Mezu bat bidali nahi diok Europarik, argi esanez, Espainia, haiek agintzen dutela, haiek erabakitzen dutela, eta ez dutela nahi inolako intromisiorik olako estatu gaietan, estatu gauzetan, kasonetan gure kasorekin, baina ikusten ari gara ere aurrera begira Kataluniako asuntuak ere tartean egon daitekela. Eta orain Europako ebazpenaren aurrean berriro gorena olako ingenieria juridikoak erabilik nahi du, kontesto politiko zehatz batian, ezker independentismoa berriro iraganarekin lotzeko, berriro eskumuturrekoari munizio politikoa emateko, ikusten ari garen bezala, honen atzetik, Vox, PP, Ciudadanos, esparru mediatikoak asko, eta baita ere, kontesto politiko honetan, hartutako erabaki honekin, esan daiteke, gorena tablero politikoa desestabilizatu nahi izan duela, eak tablero horretatik fitxa batzuk erortzen diren. Ezin izango dute, guk duela 10 urte sustatu genuen aldaketa estrategikoa, sustatu genuen aldaketa kolokan jarri. Guk sustatu genuen aldaketa estrategikoa errealitatea bihurtu delako. Eta hori da gure garaipena, eta hori da beraien ezina. Eta guk zentzu horretan lasai gaude, importantena errealitatea bihurtu delako, eta beste egoera batean, Euskal Herri bezala eta estatuaren aurrean, pulso politikoan gaudelako. Aldaketa estrategikoa eman eta gero, 10 urte pasata gero nola gauden. Ezker soberanismoak bigarren indarra da, lehen indar munizipala, klabean gara Nafarroan aldaketa ezartzeko, klabea garak ere referentzia bezala gure herrian, iklabe izaten ari gara, adibidez, estatu mailan gobernu bat jartzeko, edo ez. Osea, esan daitekek ere, estatuaren bihotzera nio iritsi gara, aldaketa estrategikoak izaten ari den eraginarei dagokionez. Eta hori batzuek ezin dute onartu. Jasan ezin egiten zaie batzuek, 10 urte pasata gero, EH Bildu, ezker soberanismoa, olako eragina izatea, esaten den bezala jateko gauzetan. Gure aurkako eraso bat dela, baina pentsatzen dugu euskal gizartea konturatu behar dela zer dago jokoan, baike salaketa orduan, baike jarduera orduan, bai mobilizazio orduan, ikusi behar dugu, prestatu behar dugula, gure indar guztiak sortzen ari den hori geldiarazteko, eta aldi berean nola herri honek egiten du transito bat autonomismo agortu honetatik burujabetzara nio. Eta hausnarketa hori egon behar da, unionetan gorenak emandako astinaldik honekin.